Gaur Urduñan hemen bildu gara, eragile ezberdinak eta ikastetxeetako ordezkariak, 3. urtez aurkezteko guraso leku ekimena. 2021an Amurrion abiatu ginen, iaz Laudiora ere heldu ginen, eta aurten hemen Urduñan aurkezten dugu ekimen hau. Bat egin dute 3 herrietako ikastetxe guztiak, eta eragileen artean, Guaeka, Berbalagun, Laudioko Udal Euskaltegia, Udaberria Euskaltegia eta gu, Aiaraldeko Euskalgintza Kontseilua. Gure xedea da Euskararen transmisioa bultzatzea familien baitan. Eta aurten azpimarra jarri nahi dugu alde batetik aktibazioan eta bestetik kontzientziazioan. Guztion parte hartzea beharrezkoa da, guztion mugitu behar dugu, guztion pausoak eman behar ditugu Euskalduntzea burura eramateko.